Eguerdion, ikusentzuleok berriz ere lekeition gara, Euskolabel Ligaren garaia da. Euskotren Ligan, Arraun Lagunakek irabazi du bandera eunenekoak tarteko, 76 hain zuzen Orionen aurretik, eta orain, ikus dezagun lehenik eta behingoz, ontzi bereziak, bateleruen bilduma omen da gaur hemen, eta begira, bai, hau aparta. Ez dago sinisterik aiziarekin zeinen azkarri hiltzen diren ontzi horiek. Bai, han badira, hor lau bat ikusten ditugu. Politak, politak. Bueno, goazen lehenengoz protagonistak zuen ganatzera, gero errepasatuko dugu sailkapena eta dida batean dira lanean lehen txandako lau trainerua. Nik uste ametsetako beltik enola, hartu genuen luze erdian olatu bat, usteot sinistu hasi ziuna hor ginala, eta gero ikusi genitunean parentu dela getaiarrak eta hasi genien amine egin, aprobetxatu genuen uste. Bai, zinek esan behar zigun, urte zailak eduki ditugu arreze baten, zertan hori, eta bueno, azete bate iritsi eta horrezko txandan egotea, Bermeo lehen urteko irazleakin hori jo, hauten espektakulo baten nahi da. Eta Donostiarra bat, eta ametxetan esatia, bai, baina eromen bada. Hori jok duen proiektu bati aurre egitea gutzako bezala xeetan antzako ere oso zaila da, baina hori liga hasi aurretik ere bagenek egun ez da. Orduan, nik uste liga burun baino guk beti estropaz estropa, jarri izan dugu pixkat gure burua. Nik egile esan dut. Adibidez, Zierbenan laugarren kale izan gendun, Portugaleten bigarren aurra gora zala, Orion lehenengo kalea, Getxon lehenengo kalea, Atzo ere lehenengo kalea, eta tanatan txarrak izan dira. Horietan txarrak izan dira oso, baina gaur ura bera hasita da momentu, eta ipar giro honekin hirua gustatu zen. Bueno, Donostiarrako entrenatzailearen hausnarketa, eta hemen Arrauna beste era batera bizi duten hortik gatoz, Mikel, hortik gatoz, da treniruak ere, ontzi motorietatik ere batean, Arraunekin eta oialez lagunduta ateratzen ziren, arrantzara ateratzen ziren, zera horretan dago, jatorria daukagu. Bueno, Orio sailkapenean gizonezkoetan begira, 7 garaipen 105 puntu, 20 puntu bigarrenari, Zierbenari, hirugarrena ere Donostiarra 20 puntura da, eta garaipenak hortxe kokatzen dira. Orio 7 Zierbenak bat, Donostiarrak bekaldean Ondarru jartzen du Langa, 36 puntu, libre dira. Momentuz errenta onarekin, gero Kaikuk 23 ditu, playoffeko tokian, eta atzo, nolabait errenta hori zabaldu egin zuen eta gehiago ondoratu zuen Cabo da Cruz, Galiziako Arraun elkartea, Ibon. 6 puntu bat dira, dagoeneko koska terdi peintzat bai, Kaikuk irabazi du, egun oso kaskar bat eukitzeko, bat gutxien ez, badakigu Cabok onenena ere zer egingo du, bere emaitzarekoena zer izan da, 11garren, 10garren, Kaikuk puntu gutxi dirudite, baina hori zulo handia da, Kaikuk ireki duen. Epailen aginduaren zain ditugu, lehen kaletik Kaiku bigarrenetik Ondarroa, hirugarrenetik Cabo, laugarrenetik Ares, goazen aurkezpenekin egon. Bueno, hemen Kaiku lau aldaketa eginda, barkatu bi, Diego Castro, hortxe, hankati gaur, Estrigorrenkatik. Buroren toke hartuta. Hori da, hor bigarren tostan, Ander Bilbao sartu da. Daniel Gartzia atzo aurrekalera izan genuen, Estrigor espaldatik Kevin Vieira sartu da aurreko lanetan. Aldarte hobeagoarekin, dudarik gabe Kaikutarrak. Emaitzek ekartzen dutena. Bai. Bigarren kaletik Antiguako ama trainerua. Bueno, lanak benetan zaila jarrizki gaur Iñaki Errastik. Tosta errepikatzen duten bakarrak, Asier Hiru eta Hankekoa eta Patroia. Gainerakoak edo tosta saldatuta edo sartu direnak. Atzo jokatu ez zuten estropalariak 6. Unax Zabaleta, Alberto Landa, Joanes Solozabal, Andoni López, Eki Gozategi eta Unax Larrañaga. Hirugarren kaletik Cabo da Cruz eta gaur Brankaldetik txopara etorri zaigu hankeko lanetara Iago Davila. Iago Davilak ere iraultza handia bat egin du, Fidel Castro bailitzan, baborrean, erabat,
baborrean Cesar Res bakarrik atzoko tostan, eta estriborrean ere aldaketa. Roy Fernandez hartu, Fajardo boskarrenera, Mariño mogitu, iraultza eta dantza handia gaur, Kabo da Cruz. Eta laugarren kaletik beste ontzi galiziarra are zain zuzen Jose Manuel Pelaezek prestatutako. Mugimendu bakarrarekin, estriborrankan, hortxe ikusten dugu, Francisco Javier Maia, atzo jokatu etzuena, baina horrek ekarri du. Beste veteranoa. Oteroren, Gartziaren, Rebodiroren eta Meizosoren aldaketa. Domino efektu bat sortu du, arraunlare bat ekarri, eta beste asko tostaz mugitu behitu. Bueno, hemen zuritasun batzuk baditugu. Eta mugimendu pixka pai. Bueno, 12 eta 21 ez, orain eta Maria aldaketa oraintxe izango da, baina koefiziente oso bajukoa Maria hila ditugu, 36ko koefizientea. Eta lekua dotorea, Miguel, lekua ikaragarria da. Behin eta berriz etorri eta Garraitz, Ondartzak, Dana, Santa Catalina. Itxasarriaren inguru hori. Zoragarria. Handik aurrera ere nabigatzen joateko zoragarria da, hau uarteatzea ere ondarro aldera. Asko eman dio lekeiti hori, Bai. Naturak. Asko. Hori bai, arrantzale portua zena orain, Bai. Kirol portu bihurtuta dugu, Ardorako vaporerik, ez dakit geratzen den goiti jota bat. Oraintxe... Badoaz, hasi da Jaun Andreok, 10. jardunaldia. Arezei, 54, begira, 54 minutuko Arez. 54 terdi. Zierako txampa hori, karagarria da. Berandu heldu zareten ontzat, gogoratu, pantailan dituzuen datoak, gaurtik aurrera, hori da gure asmoa, ikusga izango dituzuela. Zuzenean, paladak ere bai. Ez bakarrik segundotan dugun diferentzia, paladak opurua ere bai. Paladak online, eta ez, gu bezala, guk gure palada kontagailuarekin, 3 paladatan hartzen ditugu. Palada bakoitza, unioro, pala batetik bestera. Hori da. Olatu gainean direnean, txampa bizian, eta zuloan, eta hor ikusiko dituzu ederki, ezberdintasunak, eta bakoitzak bere kutsuna duen arraun elkarte hori jarraitzeko eta hobeto ezagutzeko beste helduleku bat. Bueno, Ares, estropadaren buruan. Ze demoraldi polita ari diren egiten Areseko mutil esan behar nuen, baina mutil baten bat bai, baina gizon beteran dago. Legionarioak ere, bai. Bueno, Kabo. Kabo, gaur. Iraultza. 3 ordezko ekartzen ditu, eta iraultza ikaragarria ez, baina dantza eta zerbaiten bila saiatu, ez? Ikusten duzunean zeure burua hor oso urruti eta egoera larri-larrian. Beira, Kabo 53 paladan, hori Galiziarrak oso goiti paladan, eta... Bai, ongi dago, 52, orentxe neurearekin hartuta. Bai. Geure inspekzioa, geura bintzat, gainditzen ari da, gainditu zuen lehen ere, eta gaur ere bai, estreneko gunean. Bai, alaxe da. Nerea bintzat, Mikel. Bai, garbi da. Kabo 51 paladan, Eutxiko aldiote, ezinezkoa da, estropada oso horrela egiten. Bueno, gogoratuko dugu, Jose Manuel Franciscoren garaiko erritmoak eta baina fisikoki ere mutilak horretarako egokiak eta arraunketa ere ezberdina eta... Gero palankak eta neurriak egin beharko genitzen. Nikote eta esateagatik Galiziarrekin izan garela, tartetxo bat hartu dugu estropadazia horretikan eta komentatu digutena da berain helburua dela 3. eta 4. luzean ongi aritzea. Badakite hasi ongi azten direla, baina gerora, ez dakigu, fisikoak ez dien ematen edo zer, baina helburua bintzat hori dute 3. eta 4. luzean leheneko bietan lortutakoari eustea. Atzo hori ere Kaikurekin azkar egin ziren, Gaur, Kabo, Kaikurekiko lehia horretan, hobeto ekin dio estropadari atzo baino. Bueno, Hondarribiko bandera jokoan zen, KE ligakoa, KE bat ligakoa, eta oraintxe ditut hemen eskuartean datoak, Santurtzi izan da nagusi, 20 eta 25 denbora, 2. Arkote,
koska hundiarekin, 27, hirugarren Zarautz, baina honek esan nahi du, zelkapen nagusian diren bezalaxe, kokatu direla hauek, eta honek indartu egiten du, Santurtzi baita ere, Arkote, naiz eta Zarautz orden burukarako laugarren, Lapurdi izan da. Eta bekaldeko postutan, Kamargo 9. Gero Deustu, Pedreña, gaur ustekabean apal ibili da Pedreña, eta Kastreña. Eta zelkapen nagusian, 115 puntu Santurtzik, Arkotek 107, Zarautzek 100. Beraz, playofferako tokitan, une honetan, Santurtzi eta Arkote. Eta bekaldean, automatikoki jetxiko lirateke gauzak horrela bukatuta Kastreña, azkena baita, eta playoffera Hondarribia eta Kamargo. Ares eta Hondarroaren artean segundu bakarra, Ibon. Eta honek ez dirudi, atzoko Kaiku, Atzo estropada eskunetik gorako osatu zuen. Lortegiren kuadriak aurretik ere ibili zen, Rekitarrarekin, 6-7 minutura bitartean. Gaur, irudipena gehiago kostatzen ari zaiola. Balizitan ditugu, Laro, metro. Kabo galtzen, Kabo hasi da, atzean geratzen da. Ezerik ez da bilor. Laugarren kaletik Ares. Zabaletik, oso zabaletik begira joan da. Honda desente. Asko. Gurutzatuta 4:53 Aresek. Ondarroa lehenago begira. Ondarroa ateratzen aurretik. 4:54, irteran hala ere hobeto. Kaiku eta Kaborentzat 4:57 hartu dute. Ondarroa 3 segundo horretik atera da. GPS-ak dio orain 2 segundu aurretik ondarrutarra. Atzetik sartu eta aurretik atera, ia traineru bat irabazi dio hor Galiziako aurkariari. 5 minutu eman eta eman, prestaketa fisikoa, arraunketa eta bar, horra, ziabogaren garrantzi. Askotan azpimarratzen dugu, baina alaxe baita. Bueno, Ares eta Ondarro orain parekatuta. Kales kanpo. Atzeko leian, Kaiku eta Cabo da Cruz. Ares, Kabo, Ondarro, Kales kanpo. Kaiku bera ere hortxe bere kalearen mugan. Kaiku ongi datorren ez, 0 kaletik. Jimeno gustura izango da. 2 segundura jarri da eta. Hauen lehenengo helburua Kabo atzetik lagatzea, ez? Hortik aurrera datorrena, ona. Keskatuta ikusi dut, presidente jauna, Amador Anton, hor pazaldean eta nik uste dute playoffetatik ies egiteko zaila. Oso zaila. Ondarroa 13 puntura dauka, gainere atzetik. Zaila. Baina Kaborekikoak badirudi, eginda ez, baina dominatu daukala. Kontrolpean dute. Hala ematen du. Batez ere uretan ikusten ari garen. Kabo begira, 10 segunduko atzerapenarekin. Brankas atzetik eta poparean ere. Jaso du. Mataputxazoa jaso du Kabo. Gaurko estropada. A 2 de Ondarroa, y a de espalda 1 y 2. Acabar. Sinistuko te diote? Treneru garruan enbeste gezurrezan ondoren? Gaur egia esan du, Azerretuko zaizu. Keba. Iker Jimeno. Parruan darama honek arrauna honek ere, Castrokoa da. Eta horrekin ja... Zoia bezala darama honek. Bai. Esan didate, Castro begira kinkalarrian nola dagoen, han izango garagu, Andramari egunean, zuzenen eskainiko dugu K-ligako jardunaldi hori, eta egundoko festa, festa eguna da, marmita eguna ditzen dutean, marmitako eguna eta bar, izugarrizko bultzada emateko asmotan direla Castroko sale guztiak herriko traineruari, kortak prestatzen duen kuadrilla. Han izango gara. 0 kaleti datorrera bat Kaiku. Hemen fama hona du, poparen eta etortzeko, kale honek. Eta gaur fama hon hori berretxiko du. Momentuz Kaiku egiten ari dena ikusita. Era bat erorita Cabo da Cruz. Penagarria da, hain apal ikustea kuadrilla. Ezagutu dugun, Cabo ezagutu ondoren. Urtetan hortxe, hauei ere etorri zaieba. Etorri da, eta
jende asko bai, bigarren ontzia, eta baina gauza bat jende asko izatea, eta beste gauza bat kalitate hori mantentzea, eta Galiziatik ona etorri, eta hainbesteko bueltak eta kilometro asko gero, Aserre eta Petralduta itzultzeko, eta hurrengo asteburuan etxean izango dituzte. Lehiak bata auzoko herrian, Apobrado Karaminalen, larumatekoa, eta igandekoa Oiroko bandera, Cabo da Cruzeko kai txikiaren aurre. Bueno, txikia diot, herriska txikia, kai handia. Galiziako kai zenduenetariko bat baita. Emaitza zaratago Caboren inguruan, ari garelarik, aztertzeko iruditu zait, atzoko denborak. Denborak nik uste dut, atzokoek erakusten dutela ederki, arrauna, badakigu ze giro zegoen, etzegoen errekor girorik eta bar, oso apalak oroar. Eta orain era bat begira. Beste hiru traineruak segundu bateko tartean ditugu. Begira ondarroak hartu du. Cabo oso urruti. Kaiku ongi barrurantze, oso ongi ere. Bai. Kaikuk luze polita egin du. Ea ba, oaindik metro batzu bat dituzte gainera. Urakora hasia ere, bai, dagoeneko. Bai. Begira ondarroak. Olatutxo Axanetek, bai. Bere mutilekin hor. Hor. Bai, beste bat ere badu hortxe. Bai, beste bat, ez du aurreko hautsi eta orain begira, Beste bat. Ze puntu ematen dion ontziari, olatu txiki baxu horrek. Ea ba, maniobrarekin Ez, berri. oso parean hirurak, olatua orain begira ondarroa. Ongi, olatuarekin, gara jaunean utzi, aurretik. Jauntz, argi, Kaiku! Bueno. 10 eta 17 ondarroa eta Aresentzat, Kaikuri 10 eta 19koa hartu diote, eta orain dator Cabo da Cruz. Begira, Kaikuk ziaboga, txarra eman gabe, oso estu sartu da Jimeno. Horrek ze arazo daka, baborreko arraunlari denek, arraun egiteari, utzi behar izan diote, eta arraunak kostaura pasatu. Eta gero lanean hasteko ontziak abiadura galdu, Hori da. eta hor segundo bat behar bada galdu ditu. Utxetik ez, baina ia utxetik hasi. Bueno, nobea da pixka bat zabaltxagotik etorri, baliza metro batera utzi, eta abiadurarik ez galdu. Hori da. 10 eta 17 ondarroa eta Aresentzat, 10 eta 19 Kaiku, Cabo da Cruzek 10 eta 35, maniobra ostean ere berdinduta ditugu ondarroa eta Ares. Kaikuk 2 segunduko atzerapena du, eta lehen 17 baldima zituen galduta, orain 19 hor duzu datoa, Cabo da Cruzek. Hirugarren luzean. Eta Cabo, Galiziako azken urteetako nagusia izan den ontzia, orain Ares goitik ikusten eta nola gainera, Asteburu orain arteko kezkagarriena nabarmen, zergatik baligaren ekuatorera erdira iritsita, azken lekuan daudelako eta Kaikurekin. Emaitza zaratago ikusita Kaiku banetik dagoela. Eta oraindik liga erdia falta. Bueno, erdia baina gutxiago. Gaur 10. jardunaldia, hauentzat, bekaldeko lauentzat, 18 izango dira. Eta orain gurdika da segundo, ari zaila erortzen. Normala dau, ontzi bat alako tristurerekin eta doanean. Ez dago besterik, hortzak iztutu eta segi. Segi beharra dago, helduko dira, hauentzat ere garai hobeago. Orain berriro ere prankaz tartea zabaltzen Ares ondarroa. Bai. Kaikuk orain, eutxi, harik eta gutxien galdu, eta ea gero, poparean, lehen bezala, hobeto moldatzen diren. Gero, Cabo Mikel, harrituta geratu gara eta komentatu dugu, erritmoarekin. Lehenbiziko luze osoa, 40 paladatik gora egin behitu. Hori anomalia da. Zerbekin bila bai, eta hori ez da ohikoa. Orain une bat. Orain gainera epailaren olatuak, epailaren motortxoaren olatuak. Caboren paladako purua galdua da. Datu fidagarria bakarrik ikusiko dituzu pantalietan, baina 23 segunduko galera oso adierazle latza da haientzat.
Ondarroa, metroarekin lanean gaur erean ari zen, aldaketa asko egin eta Iñaki Errasti. 6 aldaketa. Bai, baina, bueno, puntuak hor daude. 10 dira zelkapenean, 36 punturekin. Eta esan dite, gutxienez asteburu ero estropada on bat egin nahi ez, eta, bueno. Eta aukeran jarrita igandearekin hobea. Bai, askotan hitz egin dugu berarekin bikote, eta, bueno, helburua argia zen, bigarren txandan egon nahi zuen iaz bezala, iaz ere helburu hori zen, eta, bueno, ondarrutarrek lortu zuten, handi batean aurten ez dute asteburu biribil hori izan momentuz behintzat, eta ikusiko dugu gaurkoan, atzoko ez ainona gaurkoan estropadon batekin konpontzen duten ondarrutarrek. Begira, Urrazala hor kanpoan, mugimendua bada, itxasoak berez duena, baina izerik ia ez da iarik gabe. Hanen momentuak 2-3 kilometroak ekatzen dizkigu. Abiadura oso eskazio. Mikel, hau itxasberan tokatu ezkero, itxasoa pitin bat etxezkero markagirotzat joko nukenik. Bueno, ia markagirotzat joko nukenik. Espadan gogoratuko dugu, hemengo marka Santurtzik egindakoa 2019an, 29 eta 64. Palmaresean, gizonezkoen palmaresean, Oriok 6 garaipin ditu, San Pedrok 5, Astillerok 4, gero 3, San Juanek, Santurtzik eta Hondarribiak. Gaur, begiratzekoa izango da, garailearen denbora, baldintzak horrela jarraitzen dugu. Kaitu da 20 metro. Irudiak apartak, Jaun Andreok. Begira, non kokatzen den gure txoritxoa. Teknikarien lana ere txalotu beharko dugu. Ez arraulari bakarrik, Ibon. Ingeniero, den joan egindarez, Ea ba. Bueno, orain, zuzenago. Baina Ondarroarena, azkarragoari, begira, baina ostera ere, ateratzen Ondarroa aurretik berriro ere, bai. Gelditzen da. Zentraineru hori hor gelditu eginda gehiago, eta... Orain ere aurretik aterako da. Bai, iez egin du. Bueno, 15 eta 31, Ondarroak eta Aresek, Kaikuri 15 eta 18, ia 7 segundoko atzerapena. Bueno, maniobra ere, ala moduzko egin dute ba. Hau, ikusten da askotan, hemen Lekeition askotan ateratzen ditu, zerbaitek horra kanporantz. 15 eta 18. Txandako aurkariekin ia minutu erdia galduta, hirugarren ziabogan. Eta orain, Miguel, Galizia daño ferrol sartu, bero honekin, arutz joan behar. 3 segundoko errentarekin Ondarroa. Ziabogaren garrantzia azpimarratu duzu lehen eta begira orain ere, zer den. Parean heldu. Gurutzatuta zirenean kronometraiak markatzen digu 15 eta 31koa, bai baina Ziaboga erdia da hori. Bukatu egin behar da, eta ontziari berriz ere abiadura eman. Mikel, eta 5 segundo atera dizki orain Ondarroa. Ume txiki bezala posak txoratzen nago, zaken, palada kontagailuarekin. Hemen oraindik ere, nereari erreparatzen diot, hartzen dudan bakoitzean biak bat atoz. Ona, oso ona ere. Bai. Oso ona ere. Albiste bikaina. Lan asko egin behar izan dute teknikariek hori gauzatu alizateko. Mexanek gaztea. Ai. Gaurko arrantzitsua litzateke, Antigua Kamarentzat txande irabaztea. Hemen ikusten da dagoeneko begira, triborrankean eta hortxe, mostutzen pasa ezin bat ikusten da. Aizu Ibon, eta hau Kaiku ez da bigarren luzekoa, erori eginda Kaiku. Erori eginda Kaiku. Nola gainera? Nola gainera? Luzean erori egin zaigu. Nola, Ondarroarekin 3. balizan 6 segundo galduak zituen. Orain 18. Orain 18. Aresekin ere, bai? Ez da, inola zeren normala. Nundabil Jimeno, euskero, Ondarroa lehenbizikora, Ares bigarrenera. Oso zero kalera etorriak Kaiku. Lehen bezala, horti dator, baina
nekea, psikologikoki ere ikustea, joan dira. Baina esate baterako. Une asko honetan dira galtzen. kabo berari zaio tartea jaten. Bueno, balizan 20 segundu zeuden, bien artean, orain Parean. 21 bat, Parean abiadura daude, berean da. abiadura berean, bai. Abiadura igotzen ez dena haizearena da. Une honetan 4 kilometro orduko, 5 kilometro orduko. Oso apal. Xane Jimeno, Ondarrutarren txopan. 8 arrobiko gaur, antiguako aman. Bueno, posi, Begira non daraman mobile ikusi alduzu? Bai, Hortxe, arraunean, tabortaren azpian, ara detalia. Jo, bakarremate pentsatzen ditu gauzak, bai horixe. Hau bera mutil bizi-bizia da, Bai, deigarria egintzai. Hau gazte mailan arraunlari, Arraunlari Bai, batelean eta ofizioa dakien, horrekalari, eta bai, entrenatzailea ere bada, Gazteekin ebiltzen da, eta bizi-bizia mutila. Estriborrera, 0 kalera, batuaren gainean, dagoneko ritmoa sarrituta. 300 metro, Jaun Andreok. Gogoratu el Correo Banderaren 40. edizioa dugula hau. Kutxabanken sari nagusiare bai, eta momentuz, lehen txanda honetan, Ondarrutarrak ari dira nagusitzen. Eta noiz, 3. ziaboga egoki bat egin, eta azken luzean. Eta horrek esan nahi du hor, badagoela, kuadrilla horrek baduela gaia. Eta raunean ondo Prestatuta datozela, eta auspotu egingo ditu, urrengo norgeiagokei begira. Mikel, kezkagarriak Kaikuren azken luzea. Bai, Cabo da Cruz bera ere, etorri da, 3. kaletik lehenengoaren bila, baina alferrik, miraririk ez dago. Motorrak utxe egiten badu, akau. Bueno, amaitzen ba. Hor da, Antiguako ama. Ongi, oso ongi ere, txanda menpean hartuta. Ondarroa, bai Ondarroa, 20 eta 44. Hor da torre Ares. 10 segundo bukaera. Bai Ares, 20 eta 44. 10 segundo gehiago. Atzetik Kaiku. Olatuarekin. Ia 0 kalera etorrita. Hor da Bizkaitarra. 21-0 bederatzi. 24 segundoko atzerapenarekin. Eta oraindik metro eder batzuk falta ditu. 21 minutu terditik joango da gaurko giroarekin. Gaurko giro egoki honekin. Oso esanguratsua da hori. Oso horrek berak asko apala. Oso apala estropada. Kaboko gorrien. Zalen txalo artean. 21 eta 23 Cabo da Cruzen denbora. Iragarkietara goaz, gero protagonisten txanda eta berehala bigarren norgeiagokan, Lekitxarra lehen kaletik, bigarrenetik Zierbena, 3. Getaria eta 4. Hondarribia. Agur bero bat ikusentzuleok, Lekeition gara, El Correo Bandera Kutxabank saria hemen jokoan eta momentuz lehen txandan erreferentzia markatu duen kuadrilla Ondarrutarrena izan da. 20 eta 44, 10 segundo gehiago behar izan ditu Aresek, 3. Kaiku, 4. Cabo da Cruz. Zurea da hitza eritz. Antiguako amako aurrekalaria baitu Nax Larrañaga, zorionak. Eskerrik asko. Bueno, ze sentsazioekin geratu zate gaurko estropadeta gero, kanpotik ikusita behintzat gaurkoan ziabogetan bete-betean asmatu duzue, txanda zuena izateko? Bai, bueno, nesan dezutenez, bai, ziabogatan denbora asko lortu du, baina batiz bat, guztua geldiu dena da, arraunkera estropada osune eman duena, entrenamentutan lortuteko izan da, batiz bat. Atzo, disgustua geldiu ginen hoixe zenulako lortu, entrenamentutako ez zenulako reflejau estropan zier, baina gaur behintzat horrean alde hortatik guztua geldiu da. Sailkaipenai begiratuta, momentuz behintzat gaurkoa kontuna hartu, azken 3. zaudete, oso urruti daude bai Cabo eta bai Kaiku ere.
helburua zer da? Asteburu biribil bat topatu eta goruz begiratzen jartzea, Antiguoko Amaren helburua zein da? Ba, momentu izango genuna hoxe, nazkeneko bidatik aldan kexena separatzea, eta gero, alizen ezkeo, igande batien bigarren tandan sartu ezkeo eta hor papel txukun bat inezkeo, hoxe izango zen lortu nahiko genuen helburutako behintzat. Unax, badakizu non gauden, badakizu nun egiten duzun arraun, zuzeu oker espanila askoiti arrazera, baina, bueno, Lekeition irabaztea Ondarroako kamisetarekin, bueno, balio du zerbait, ez da? Bai, ekipoko guztua izango ez da askotan lortzen gozat, ez da, así que, ondo. Bueno, Unax, zorionak, datorren astean Galizian ikusiko gara, eta momentuz disfrutatu zuena baita demorarik onena. Bale, eskerrik asko. Bueno, Ondarrutarrentzat hemen irabaztea, noski, beti, aspaldikoa da. Bai, ez da rengoxea, Mikel. Auzokoen arteko tirabirak eta, Horiek ederki, goiz pasa. Horiek ederki doaz, eta karga ona dute hor barruan, Bai, eta embarkazioare ona karga eramateko. Hori ez da, ontzi horrek ez du horrelatola jirabira egingo. Begira izetxoa hor kanpon. Bai, pixka bat bai, ane momentua 6 markatzen dizkigu orain. Guazen bigarren txandako protagonistekin, lehen kaletik Lekitxarra, bigarrenetik Zierbena, hirugarrenetik Getaria, laugarrenetik Hondarribia. Ozertz Aldairen kuarrilarekin ekingo diogu, aurrera. Bai, hiru aldaketa egin ditu, ia beti bezala estriborrean bi Josef Cortez eta Jokin Urizar, sartu dira, atzo Rubio eta Juanes aritu ziren lekutan, eta baborrean bakarra, Aitor Amortu Lehorrean, Diego Otero sartu da, hortxe ikusten dugu, Galiziarra hirugarren tostan. Gueun aritutakoa, joan zen demoraldia. Eta hemen Lekitxarrak, Ozertz Aldai entrenatzailea barruan, gaur Euskal Telebistaren mikroarekin jardungo dena, Josu Aboitiz izango da. Horixe izango da, zer egin bakarra, beste urtean egin ez duena. Baina hori ere bai, tokatu zaio. Hemen Zierbena, gure kontutan 6 aldaketa, Iraultza Estriborrean, Gonda Ranketik, Ribas Irutik, Jose Angel Gartzia eta Inigo Ibañez, Estribor espaldan, Ababor espaldan beste arrobiko Iñaki Urkijo eta aurrekalari lanetan. Aurten hortxe ari da eta astebukaero estropada jokatzen Carlos Palazuelos, Kantabriarra. Eta laugarren kaletik, hirugarren kaletik Getariarra ditugu. Bai, beno Getarian Atorra Sagasti, Iraola eta Nikolas Rodríguez sartu dira, aurrekalari lanetan, eta aldaketa asko. Etosta aldaketak, Martin Rekondo Anketik, Igor Gomez Bostera, Murgiondo, Iraola eta Izagirre tosta trukatuta, Anje Etxaniz Bostera, gaur aldaketa asko egin ditu. Donostiarra kanpoan, Alkorta eta Merkader. Hori, zerrendare aldatu dute, gero, beste uniren batean. Eta Hondarribiak 3 aldaketa, eta dagoeneko Orbañan osi, tankera hartu digu aurten, larun batetik igandetara, ze mugimendu mota egiten ari diren, gaur, Matxin Kolas sartu du, 5. tosta Estriborrean, atzo kanpandegi aritu zen hor, eta baborrean, Jokin Rodríguez eta Beñat Alkain. Tosta aldaketa, Xabi Olaskoagarentzat. Estribor babor espaldatik, 3. tosta babor. Bueno, aurkezpenaren ostean, kokatu zaizkigu, ontziak. Prez gaude ja, Hortxe dira. Bigarren kalea makarrik falta zaigu. Badoa ja, Zierbena. Bai, hemen. Bai. Segi, Gor. Bestea listo. Bueno, lehorretik orain epaileak azken zuzenketak egingo ditu. Bandera txuria, semaforoa berdea. Aurrera. Guante. Getariarik ez zaio. Olaturen bat edo... Zierbenaren branka, baten du pixka bat aurretik gola. Laugarren kaletik Hondarribia ere hortxe da. Zierbena ongi ari ateratzen, eta horten Hondarribiak indarguneren bat baldin badu, azkarra ari da. Abiadura azkarra lortzen ari da zirako txamponetan. Ea nolako Zierbena saltzen zaigun gaurko honetan, horrezko txandatik kanpo. Bueno, logikarik bada, burua hartu eta ia erlojupeko egin beharko luke. Ez orain, bigarren luzetik aurrera eta abar. Segi luze! Horramunarri, segi luze! Lekitxarra asko galdu eta lehenbiziko kale honetatik. Lehen ere bai, Kaiku, Osalde ere bai. Ezken txandan, gauza hauek
beti iruditzen susmagarria. Getaria, laugarren kalera eta Lekitiarra ere bai. Hau da, movimentu oso zanguratxu. Herriko ontziak hau egin duenerako, zerbait bada, hori bai ez dela kasualitatea. Bai, argi da. Xaguak hori egin duenerako estriborera jota. Ez hori bakarrik, beste dato bat. Konparatzen baldin baditugu lehen txandako zenbakiak eta oraingoak, Kaboren denboratan ari da Lekitxarra. Orain segundu bat diskorrago, baina hortxe. Segi! Segatzela! Segi! Hori amaitzen ekipo! Segi! Bueno, ekipo honek erakutsi digu, Lekitioko kuadrilla honek badakiela sufritzen eta branka zerbait galdu eta gero poparien errekuperatzen ere bai. Atzo azkeneko. Hori da. Zera ona, Hondarribiak Zierbenari 2 segundo, Getariari ere bai. Lekitxarra 6ra eta aurreko txandakoekin konparatzen badugu, Hondarribia orain Ares baino 5 segundo bizkorrago, Hondarruri 6. Gogoratu Hondarroa izan dela txandako askarrena, batipat azken luzean egindako lanari esker. Zierbenaren inguruan, dagoeneko liga hori oso urruti dauka, atzo Perez entzun genuen, Dani esanaz, helburu ez dela, irutu zait, denboraldiko zalantza edo oso berezian daudela. Bandera bapai, duela bi aste, hortxe, kokatu nahian, edo bandera arrantza horretan, edo zarautzi begira, edo... Zierbena banderen lehian sartuko da, egun berezietan, eta gero Donostian du, erronka historikoa, ez? Baina, aurtengo Orio hain ikusten dugu indartsu eta aurkari guztien gainetik. Baina estropada horietarako ere oso garrantzitsu izaten da nire ustez, ligako estropada hauek usten duten zentxazi prestatzeko eta inertzia batzuk markatzen ditu. Bueno, Zierbena hurbildu eginda, Hondarribia eta Zierbenaren artean segundu bakarra dugu. Eta Getaria ere eusten. Getaria ere horke 2 segundora. Hori da! Segundo bat aldo txau Getariri! Segi, 2-1-2! Txarra hau izaten, arrolarian. Irtera jo, eta 3. minuturako, esperantza guztiak egin etorri, eta atzera geratu. Zazpira geratu izaten da, nolabait ere, arraularia, taldea, blokea, desegin dezakeen. Bueno, lektura positiboa egiteko, orain aurreko txanda irabazi duen Hondarruren denboratan da Lekitxarra. Bueno, Lekitxarrako entrenatzailea Osertzaldai uretan dalanean, baina bere laguntzaile eta klubeko kirol arduradun garrantzitsua dugu, mikro eta guztiz, Aboitiz jauna aurrera. Segundo va recuperado ondo, aguanta hori, aguanta zian. Morala ematen, taldeari eta... kokatu informazio eman eta kitu. Ara, hortxe. Ogoikoa. Zierbena eta Hondarribia parean. 3, no hay que bajar, 4, 5, dale que de golpeado. Getari ere ondo. Getaria oso demoraldi erregularra egiten ari da, 6. tokian dira zelkapenean, Bermeoren atzetik eta San Juanen aurretik. Zierbena eta Hondarribia hori. Ares baino, 8 bizkorrago. Getariak aurrekalariak behar bada propio arrauna azkarrutzi ote duen. Ateratzea. Obran, Hondarribiak 4 eta 45, Zierbenak 46, Getariak 48. Bikiren abiatzetik sartu eta 4 atera da Getaria. Txarrak segundo bat gehiago. Ostera, Ziabogan hor 2 segundo gutxienez galdu ditu. Hor sartu aurrekalariak. Zida hor arraunean. Baina 6 segundora hor zerbait gertatu zaie. Hondarribia eta Zierbena buruan. Mira xagua, Miguel, nola doan. Bigarren kalera nola doan. Bigarren kalera edo baborraldera behintzat, nabarmen. Baborraldera garbi. Tokizean ikusiko dugu. Bai, nabarmen ari da. Hondarribia, Zierbena. Estropadan lehen aldiz Zierbena aurretik da, orain. Lekitxarra 11 segundora, Hondarrutarren denboratan.
Lehen txandan Aresek markatutako kronoa 4:53 izan da Ziabogan, Lekitzarrak eta Ondarrak 4:54. Bueno, Hondarribiarentzat atzokoa etxean etzen izan, amestutako eguna, gaur momentuz oso estropada duinetik orakoa egiten. Zerbena honi, 6. minutuan aurretik eta bada zerbait. Aitzaki handirik ez, Hondarribia egiten ari den demoraldiari. Aldaketa batean Egokia, ziklo berri bat, etxeko arraunlariei ateak zabalduta bultzada eman da. Bueno, Getariak segundutxoa errekuperatu du, 5 segundotan dira, Horre, galdu dituen 5 horietatik 3, Ziaboga eta Ziabogatik ateratzean. Etxekoak atzetik Lekitzarrak 11 segundora. Orain Ondarroa baino 2 bizkorrago Lekitzarra, olatu hartu dute. Azken 30 segundotan egin dute hori. Eta 15 palaterrian, Arribia, horrein garrantzitsu Hondarribiarentzat Zierbenaren tiradiz honi eustea nola baitera. Hor jarri zaio, hor, ara. Begira, biatzetik zen, olatu honekin gainera ostera. Rapatu. Bai. Eta abiadura ematen du gainera olatuak. Beste hor dator lantzatzeko. Teknikoki Ibon. Hori erreparatuta. Zaila da gero, ontzi bat bere horretan ikusi, erreferentzia denak endu, kronoa eta bar, ea norra usartzen den, esatera treniru hori, azkarre edo mantxo doan, goiko plano batetik, Ikeragarri dakitena bakarri, Gero, erresa da, GPS ikusita, eta maitzen ez da biltza, badabiltza, eta abar. Ea Boitiz jaunak zer dioen, aurrera. Beste tandakun aurretik goia zaua. Euzioz. Morala emateko, egia da, gainera, segundoak orain errekuperatu ditu Lekitzarrak, Hor olatua, behira hori olatua da. Getariaren gainera etor daiteke, Getariaren gainera etor daiteke, orain barrurakoan. Lehenengo luzean, liderarekin, Hondarribiarekin, kontuak eginda, 8 segundu terdiko atzerapena zuen Lekitzarrak eta orain 11. Beraz, luze honetan hobeto ari dira moldatzen. Bai. Baina ateratzeko tetze gustatzen, talde hau. Zierbana. Hondarribia usten, Zierbenari. Laskan hori, orain txegarri zaioa. Ontxe garri zaio hor. Batutxo hartuta. Olatu horrek eman dio puntu bat. Bai, 2 segundo, Ontzi erdi bat hartuta, orain beste olatu bat. Olatu txikiak, baina aprobetxatu inberdira dira. Bai. Oso exigenteak fizikoki. 3 segundo. Asko mugitu behar da hor gainera segitzeko. Momentu ona, Zierbenara ere. Beste abiadura batean, beste puntu batean dator, orain. Lekitzarra ere, ari da, Getariaren gana hurbiltzen. Estropadako uneriko zoena, Zierbenarentzat, hauxe. Carlos Palacio Losea. Olatutxoak, bat abestaren atzetik eta... Postera ekarri du, minutu tardian. Manolai Zola berriz. Ziaboga, Zierbenak. 9:48 Zierbenak. Itzakiarik ez. Kepa oso estutik. Hondarribia atzetik. Getaria eta Lekitzarra ontzi bat irtetzen. Getaria Lekitzarraren aurretik. 10:03 Hondarribiaren denbora. Getariak 10:09. Lekitzarrak 10 eta 12. Lan erditan Ondarroa baino 5 bizkorrago. Ondarroa eta Ares izan dira. Lehen txandan hor azkarrenak eta horien denbora hobetzea lortu du Lekitzarrak. Begira, erreferentzia Zierbenarentzat ez da txarra. 19 segundo Ondarroari lan erditan, proportzio honetan 40 segundutik gorako izango litzateke. Ez da txarra, 20 minuturen girako denbora egin dezake gaur Zierbenak.
Ea ba. Eta gaur egunen, Mikel, ez ditu dola taula ikusten traineruak, 20 minutu. 20 minututik bera, oso gutxi. Hori da. Oso gutxi. Zoritxarrez. Zierbena eta Hondarribiaren artean, 5 segundo Galipoen alde. Chavales, no pierdo la chispa, pero me doy tiempo a llegar al final. Estírala. Guazen, Josu Aboiti zenitzak entzutera. Beste tandakugari 5 segundos agua, Venga, que estar en pilas sin llegar. Aguanta fría. Bueno, informazioa, patroiarentzat. Helburu argiak ditu lekitxarrak, orain, batetik beste txandakoak, eta estribo horrek, osartzek eta konpainiak, hortxe kostauan, getaria ikusiko dute, 6 segundora. Iriste maldin badira, 9 segunduko tartearekin angora, Santa Catalina ingurura, gero azken luzean. Aukerak izango dituzte, no? Izango dituzte, bai. Hondarribia, bat. Tamasei palaterdian. Zierbenak Hondarribiari hor txalde egin di. Baliz aurreko azkeneko minutu terdian. Bueno, segundu bat errekuperatu, segundu bat gero gehitu, bi traineruko errenta ditu. Bi traineruko errenta du, une honetan Zierbenak Hondarribiaren aurretik. Getaria baita ere, baditu beste 6-6 segundo, hirugarren postu horretan, Lekitxarraren aurretik. Ez dira txarrak. Oso finkatuta postuak. Bai. Palanca, palanca, tac, palanca, tac, palanca. No salir burbuja. Maten du hirugarren luze honetan, Zierbenaren motor hori nagusitzen ari dela. Aldikitzu dugu, urten behin baino gehiagotan. Erreferentzia Hondarribiaren ez da txarra, Zierbenaren gandik 6 segundora. Eta Zierbenarentzat Getariarekin eta Lekitxarrarekin 15-22 segundora. Errespetuak merezi. Ea Hondarrutuarren, barkatu, Lekitxarren arteko datu sorta hori nola doa. Aboiti, zaurrera. Getari, 5 segundo bi atagatu ziago batik, aguanta hor. Getarik, bueltan lehen 6 atarot zaugu. 6ko margena zailaten magara, aurretik diniko gara. Bueno. Atzo ipatzen genuen konfidantza. Bai. Ira, zer esan duen, 6 segundo. Bi trainero atzetik. Torri gara, horrezek konfidantza atzo ipatu genuen, luze. Ontzionek poparean zer konfidantza duen, pentsa. Hoien buruan, entzun dugu, zer da bilen. Bueno, 280 metro, badizara iristeko. Azken ziabugaren txanda izango da hori. Ikuspegi zabal honetan, bai, ikusten da, antzematen da, Lekitxarra lehen kale horretatik atzeratuta datorrela, baina itxaropena badute egoerari bueltatxo bat emateko bitza. Bueno, Zierbenak zazpira eraman dut diferentzia, 5 segundokoa zen, lan erditan. Hondarribiaren etartea zabaltzen. Hain bi gehiago. Hori bai, Lekitxarrak, Hondarroari, 3 bat segundo. Hori badute. Zer esan duen, Laborrei zile egiteko berak agintzen dien. Atrás, prepara! Prepara, Carlos Ziagindua, nola obeditu. Hanka jarri. Ja, gazt. Zeinen mekanizatu daukan, 15-3, Zierbenaren denbora, azken maniobra. Ogoitik geizteko lan handiak izan. Hondarribia, 15-11, 8 segundo. Hor Getariarra. Aguantatzeko. 15-21 Getariarentzat. Nicolás Rodriguezia aguantatzeko horrein Hemen Lekitxarra. Zematen du 15-10. Bigarren kalera atera neko du. Azken metro horietan, Lekitxarrek 9 segundoko tartea hartu du Getariak. Eta Hondarroa baino segundu bat gutxiago bakarrik egin dute. Orain
Zierbena eta Hondarribiaren artean, orain arteko tarterik handiena, 9 segundo. Hondarribia Getariari beste inbeste eta Getaria Lekitarrari beste inbeste. Hori da. Bueno, lau patroiak nahi dutena egiteko moduan dira. Hori olatua du, eta begira berroi paladan. Claro. Soy montao. Bai, ikusi egiten da. Honek abiadura ematen du, eta olatu hau txuezke hori, atzetik bat azkarra baldin badator, errazago lantzatzen du. 9 segundo. Zierbena eta Hondarribiaren artean. Olatu gainean 42 paladara joan da Zierbena. Lekitxarra orain Ondarroaren denboratan. Eta Getariak ies egin di, 11 segundo. Zierbena arrantzan ari da, 10-11. Tarte hori gora. Kale ere ona dute. Bai, eta gero olatuan inguruan tari garenean askotan, trebezia, teknika eta ipatzen dugu, baina gaurko bidearekin olatu harrapatzeko, zaparra ere behar da, asko behar da, Gainean 40 pala. Getariak 3. postu hori eutxi nahi dio, 11 segundo, Getariak Lekitxarrari. Aurretik lehenengo aldiz Zierbenak 10 segundo Hondarribiari. Begira, ostera ere, xagua asko ari da mugitzen baborretik estriborrera. Baborrera orain. Bai, irudipena daukat, lehenbiziko kalea txaiola gustatzen, eta beti kanporantz bezala barrurantz, bigarren kalea ari da. Zierben ari da, Egurtzen orain aurkariak, bai. 12-13 segundo Hondarribiari. Postura y atrás. Irma lo mismo. No corto atrás. Zierbenak badu gaitasuna, gauratu Bizkaiko txapelduna direla urten. Eta tarteka saltzen da, beste batzutan, asmatu ezinik eta orain 13-14 segundo Hondarribiari. Hondarribia laugarren kaletik ari da. Poparean Getaria bera Lekitxarra baino hobeto. Bai, eta Hondarribia bera baino hobeto ere, bai. Bai. Horda Munarriz. Patroni gonenari Kaixabankek eskainitako sariari dagokion sailkapenean, Amunarriz da buru, 73 punturekin. Egaina San Juan Darak 75 ditu eta Gorka Aranberrik 71. Tartea gora, Ibon, 15 segundo. Eta Lekitxarrek Getaria hurbilago izatea zuten helburu, begira orain Ondarroa bera, aurreko txandatik Lekitxarra baino 4 bizkorrago. Denek estriborrera joduten Zierbenak, Hondarribiak eta Getariak, eta baborrera joduen bakarra, etxeko trenieru, bertakoa. Zierbena txanda apurtzen ari da laugarren. Zugarria ari da egiten, Bai. Azken ziabogan Hondarribiari ia 8, orain bikoiztu egin dute errenta, 17 eraman dute. Guztiekin, Getariari eta Lekitxarrari ere bai. Hondarribiak estropada eremua zeharkatzea erabaki du. Gutxienez azken zati honetan gehiago ez galtzeko. Esan behar gano, aizea pixka bat mugitu da. Askorik ez dene pixka bat, bai. Zuti jarri nahi zune batez da antzema da ederki. Bai. 8-9 kilometro. Hanbestea, Mikel, begira. Hor dator, txampa ederrean. Zierben. 18 segundora eraman dute diferentzia. Hanbestea jarriko zaio. 20 minututik gora olatuarekin. Barruraino. Begira, dotore askoa, lau. Bai, 20-5 Zierbenaren denbora. Urbildu da, mugara. Dator orain ama Guadalupekoa. Amunarriz eta bere mutilak. Bai Hondarribiarentzat, 20-23. Getaria orain. Getaria. Bai. 20-18.
Eta Lekitxarrak itxiko du bigarren txanda hau. Zalen txaloak etxeko mutilentzat. Ondarroaren atzetik bukatu dute, 20 eta 40 12 eta Arezen aurretik behin-behineko zelkapenean 5. tokira doa Lekitxarrak. Horezko txandako entzat erreferentzia Zierbenaren kronoa da. 20-0-5 iragarkien ostean, horezko txandan eta Elkorreo banderaren bila lehen kaletik Orio liderra. Bigarrenetik Bermeo, hirugarrenetik Donostiarra, laugarrenetik San Juan. Agur bero bat berriro ikusentzuleok, bi txanda jokatu dira, Elkorreo bandera irabaztea da helburua momentuz Zierbenak lortu du denborarik onena. 20-0-5, atzetik 17, Hondarribia, Getaria 52, gero zelkapenean Ondarroa, Lekitxarra, Ares, Kaiku eta Kabo. Aurrera, Eritz Hernandez. Gurekin dugu, Zierbenako arraularia, Peio López, Peio Solionak. Eskerrik asko. Bueno, sentsazioak hasiera batean Hondarribiarekin parez pare joan zerete, baina batez ere azkenengo luze horretan egan egin duzue. Erritmoa zuk markatu duzu, beste hainbesterekin batera, nola joan destropa. Bueno, hori, hasteko ni markatu, baina atxekoak asko lagundu didate. Eta gero, egia da, kanporaka lehenengo luzea batez ere, gure kalea ez dakit asko laguntzen zigun, baina, bueno, barruraka bigarren luzea ere, apur bat azeleratuta joan gara uste dut. Gero azken gultzean tekla hori igual eman dugula, osea teklarekin eman dugula uste dut. Patxada handiagoarekin etorri gara, atakea moteldu gabe, horretan zaitu gara behintzat. Así que atxo baino askoz gozatuagoa, así que gure aldetik, posik. Peio, egin duzuenean asko egin duzue eta horregatik liga agian joan da, 20 puntu ez dakize balorazio egin zenezake ligaren inguruan Zierbenaren ikuspegitik. 20 puntu asko dira, hasieratik ere ez genuen lehia borrokatzaren helburu, baina, bueno, hasieran bigarren postu bi edo hiru jarraien egin genituen, gero Pasaian irabazi genuen, hasi que heldu zen puntu bat non ez zeuden hain urruti, orain egia da 20 puntu asko direla, hasi que ligaran helburua edo helburu ez, baina grina hori igual utxita, atxakoak gertu dauzkagu, gertu ez empate gaude Donostiarrekin, hasi que bigarren postua defendatxera, eta estropadero lehiatxeko asmoz etorriko gara, hasi que ya, estropadero. Osea, estropada ez estropada, baina. Bueno, momentuz denbora hona eginez, 20-0-5, zoriona Peio, ikusiko dugu, bigarren txandatik bandera lortzeko aukera da zuen. Etzen den, eta trapo garamaten dugun. Zoriona Peio. Bai, eskerrik asko. Zierbenakoak orain, haizeari putz egiten, ez? Ibon? Goiz osoko ufadarik amarretik gora, eta ikusten da, urazalaren kolorean eta orain txemugitu zerbait. Bueno, guazen, aurkestera, alde batetik liderra, nagusia, Orio. Post aldaketa, atzo da Hondarribian bandera azten duzuen taldearekin alderatuta. Estriborrean Aristi eta Zinkunegi sartu dira, gaur aurrekalari Aritz Lizarralde eta Baborrean Urreisti eta Karbaleda. Bigarren kaletik Bermeo, hortxe. Bi aldaketa, Mikel Calleja lanketik. Calleja hortxe ikusten dugu, eta bestea Alberto Vidal. Mainaz eta Duran gaur Lehorrean. Hirugarren kaletik Donostiarra. Bi aldaketa hemen ere. Bosgarren tostan hauek ere. Ola Etxea Estriborrean, Leibar Baborrean. Beraz, bi arrobikoak, Jauregi eta Loi arte, tostaz mugituta. Eta laugarren kaletik, San Juan, horrezko txandan, eta Joseba Fernandezek kanpoan utzi du bere burua. Eta bost aldaketa, bost mutil fresko sartu, Estriborrean, Imanol Muñoz eta Markel Perez, gaur aurrekalari, Orkatz Erkizia eta Ababorrean, Ibai Laboa eta Oier Mugartza, bosgarren tostan eta espaldan. Bandera txuria goian da, semaforoa berde, aurrera! Horrezko txanda jaun Andreo. Mikel, datatu utxa, Etzai bat ere gustatu, orain arteko estropadetan, lehenbiziko kaletik nola ibili diren denak. Horretik Lekitxarra, Kaiku, Tolosaldea eta Ibaika. Alde horretatik hori horrentzat gaur, erronka begira. Lehenbiziko dena batean da GPS atzera hori. Bai, Donostiarra eta Bermeoren branka aurretik, ea ba. Bueno, Orioren aldetik ikusita gaurko eskifaia, argi dago rotazioekin eta ari dela hor Iker Zabala jauna.
Bai, baina ongi ateratzen ari den taldea da, eta hauek dira oso susmagarriak. Bi segundo atzetik, demoraldi osoan ez dugu ikusi. Gertatu ez dena eta hau. Zirako txampan hori jo, demoraldi osoan ez dugu ikusi. Bueno, piper pixkat jarriko dio honek, estropadari. Ko lider begira nora doan, nabarmen, bueno, hortik atzerapena, Urdaibairi kalera. Hor zerbait ikusi dute, zerbait badakite, hor iskin egiten ari direnerako, 0 kale horri. Lehenengo abisua, garbia beste guztientzat, etxekoek hartutako erabakiarena da. Lekitarrak erakutsi digu bidea. Kirol taldekoek, bertako trainerukoek, ikusten baldin badute, hortik hanka egin behar dela, beste guztiek ere, bide hori hartu eta martxa. Urdaibai bera ere Bermeo kalearen estriburraldearen bila joan da. Bueno, Donostiarra eta Bermeo. Bueno, honek puntu eman dizaieke, txandakidei, batez ere Bermeo eta Donostiarrari. Bermeo atzo estropada oso hona egin da. Horten, txamponaren bi aldeak ari zaizkidura guzten, atzo urpegia. Nabarmen. Horrepailea Bilbo jauna. San Juan 3 segunduko galerarekin, Orio, bira, ez da asko, ontzi erditxo bat. Urbiltzen ari da Orio. Eta gero, horreko txanetan ikusi dugu, barrurantz lana dagoela eta olatu baju luze hauekin mina egin daitekela. Nabarmen. Zierbenak erakustaldi ederra eman du, ez? Azken luzean, ara zer egin duen. Larrinak apera ere, kalearen istriborreko aldetik. Donostiarra zuzen. Orain hor, lehun bat dirudi dagoela. Bermeo buruan, Eta hiru horruntza, brankari lanetan, horregon kortzen ari dena, 28 paladatan, tabero lekitarra. Nire ikusten dugu gaur Alberto Vidal, laugarren tostan. Horitu etzenak gaur lehorrean mainaz geratu da. Bueno, mainaz tarteka aldatzen ari da, Eta mazazpi palada norio. Una ola remontada y entramos dentro, Bueno, Orio, segundora ontzi bat, Bermeotarrak aurretik 200 metro balizara iristeko. Hone konfidantza emango du, Donostiarrari eta batez ere Bermeori. Laugarren minutua etorri, eta ikusita ontzi bat atzetik, hori. Eman egiten du benetan, barruan doanari. Gainera, Bermeotarrak bigarren kalea dute, Zierbenak bigarren kaletik estropada oso ona egin du. Ez da helduleku bat, zaientzat. San Juan asko sufritzen. Baina San Juan entzat, hemen horrezko txandan, hori da, gehiago zer eskatu behar zaioa. 40 segundos a Goya. Va a 100 metros. Sale ahora. Hondarribiak 4:45 markatu du, gero garaile izan den Zierbenak 4:46 bigarren txanda. Denborarik onenak, beraz, Zierbenarena da, Bigarren txanda note dago ba, bandera, Mikel? Euskalo. Ez da horrenengo aldia izango. Bermeo kori hori lau. Azkenengoa ez. Osoan Bermeo. Zeuak. Balekoa, Bermeorena. Donostiarren ere bai. 4:47 eratu dute kronoa. Hau da Zierbenak baino bat gehiago. Hondarribiak onena markatuta du hor. 4:45. Donostiarra 4:48, Oriok 4:50, 6garrena litzateke referentzia horretan, 10garren San Juan 4:55arekin. Ziaboga oso azkarra eman du Bermeok. Maniobra ostean, ontzi bat Bermeok orain Donostiarrari. Orio bostera, San Juan 12. Beste estropada bat ari gara ikusten. Ezberdina, orain artekoarekin alderatuta. Eta nik ez dagoa bat ere garbi, zetxandatan egon daitekeen bandera.
luze honek asko erakutsiko digu. Barrurak honek. Luze honetan gertatzen denak, arkitxo bat behintzat emango dugu. Hanan begira, orain hartu du. Hori olatu hartu du, Olatu hartu du, olatuan doa. Hori olatua da, bai, hori olatua da. Aurreraino etorri da. Donostiarra pasa eta Bermeoren parera etorri da. Honek sartuko ditu, arraunlariak estropadan honek sartuko ditu. Eta orain, burua hotz, Bermeotarrek behar dute, ikusi. Zein datorren atzetik? 3 segundotan dira Bermeo, Orio eta Donostiarra. Atzetik, San Juan amairura. Baina beste txandaren denborak hobeak dira, Konparak eta Zierbenarekin eginda, Zierbena Bermeo baino bat bizkorrago. Donostiarrak ere olatu hartu izango du. Arrantza leona ditu hor, Konfianza! Egira zer dian gorka aranberri. Hau da irudi hau, Ibon. Barruan goaz. Begira, gaur gainera, zutapaladarekin, 37 terrior gora ikusten dugu, olatu hartu den sinale. Orain Bermeok izango du hartua. Baita hori jok ere. Bueno, ederra do hau. Estropada puntu honetan Zierbenaia buruan zen, Hondarribiari aurre hartuta. Hondarribiaren denboratan dira Bermeo eta Orio. Orain Orio ari da egan. 5 segundo atzetik ibili da. Eta gainera etorri da. Oparean, Bai. Batu txikia, baina hori kudeatu egin behar da eta badakigu hor txopan zein doan. Bermeo eta Orio. Baina Bermeo eusten, oso zuin eusten. Ondo. 2 segundo atzetik Donostiarra, amaseira San Juan. San Juan orain, Kaikuren denborak markatzen ari da. Eta lehenbiziko aldiz, Amaikagarren izan da. Lehenbiziko aldiz, txanda honetako denborak, bigarren txandakoak baino hobea. Eta argi, orain Orio, orain, Begira Orio. Ea, orain 3 dakar, orain gainean da. Parada, nos vamos, chavales. Airean dator, 5 atzetik. Bai, hau du unea, Beria, latza gainera. Bere lehenengo kaletik, Donostiarraren erasoa orain. Bai. Bueno, kontua Zierbenarekin egin behar dira, Orio Zierbena baino 2 bizkorrago. Zierbenaren luzerik onena ez da izan bigarrena. Zierbenak 4. eman du egurra. Non da biltzan, 3 patroiek estriborrari kale bat eman diote eta horti datoz. Hau, une txarra arriskutsua Bermeotarrentzat. Aurretik ibili eta buruarekin 5 segundo galduta. 5 segundora orain. Eta konparaketan Orio Zierbena baino 4 bizkorrago. Bigarren luzea harrigarriari egiten. Eta beste 300 metro dituzte, balizara heldu aurretik. Eta beste kontu bat, Bermeo 6 utzi eta dagoeneko aukera izango du zabal atera eta bigarren kalea bilatzeko. Bermeotarrentzat asko aldatu da estropada, azken metro hauetan. 2 minutuan. San Juan ere atzetik dator, bere lan egiten, 22 segundoko atzerapenarekin. Kaiku baino 2 motelago, kabo bakarrik izango lukete atzetik. Eta Zierbena orain Donostiarrarekin batera, Orio baino 4 segundu gehiago erabilita. Kolatuan orain Donostiarrak ere, bai. Ea lan erditan. Lan erditan Zierbenak 9 eta 58 markatu du bigarren txandan. Orio garbi dator aurretik. Ontzi bateko errenta badu Donostiarraren aurretik eta bikoa atera dio Bermeori. Ziaboga, horixe, ontzi bat. Otore erudia, Maioraiekin batera. 9 eta 54 lan erditan Oriori, Zierbena ia 4 segundora utzita. Donostiarra, Zierbenaren denboratan 9 eta 58, Bermeok 10-0-2. Aurrez Hondarribiak 10-0-3 egin du. Eta San Juan darrak hurbiltzen ari dira orain. Orkatzerkizia. Orantxe, zapudu arraun txikia. Ia minutu erdiko galerarekin. Lan erditan San Juan 11. tokian. 10 eta 22ko krono. Brankaz orain, Oriok Donostiarrari 3,
tartean Zierbena izango genuke bi segundora. Hor da goleia, Ibon. Orain, Orio eta Donostiarraren artekoa. Nik uste dute Orio Estrigorra bilatuko duela nabarmen, bi segundura Donostiarra. Banderarako leian bete-betean sartuta orain dut Donostiarra, Bermeo Brankas oso ondo joan da, poparean... Luzerdi ona egin du. Gero ezin asmatu. Eta, Mikel, hemen digo omitak geure ikuslei, Zierbena segundo batera. Azken luze, harrigarri ona egin du. Oso egin du ona, Zierbenak, Zierbena ezin dugu baztertu, Zierbena hor dago. Eta ikusi behar da, Oriok orain, norabidea aldatuta, jakina. Bigarren kalean da. Triborrera joan da. Ez dakit Bermeo opera ere, iruditzen zait hirugarrenera bezala. Baita, hala ematen du. Begira, Mikel. Orio bigarrena, Donostia bere kaletik, eta Bermeok ere hor zerbait bada, hor zerbait bada, hau ez da kasualitatea. Begira, Zierbena eta Orio parean, Zierbena aurreko txandan, bien arteko estropada hipotetiko horretan, asko dago jokoan, eta Erne Donostiarrarekin ere. Orio Zierbenaren denborata. Hor tartean Orioren datua falta da, Orio eta Zierbena parean izango genituzko. Donostiara 3. Ea ba. Oriori lagunduko dio orain Donostiarra ontzi bat ere ikustea. Urdaibaik segundo horiek galdu ditu eta ezin errekuperatu hor, Seguru ari direla saiatzen, baina Urdaibaik orain daraman atzerapena pilatu du bigarren luzeko 2 minutuan, bigarren luze erdian. Hor dituzue Donostiarrak, Urtubia eta Luis González, ritmoa markatuz. Oso bizi, berrogei palada. Orio eta Donostiarraren artean, 4 segundu genituen Ziabogan eta orain 3. Oriok Bermeori Ziabogan ia 8, orain 7. Baina lehen, ateratzea ere, une honetan asko kostatzen lehenbiziko kale horretatik. Eta Zierbenaren denboratan ari da. Zierbenaren denboratan. Hau da zaindu behar du. Aurreko txanda Garaile Zierbena izan da, bigarren txandan, eta orain Orio segundutxo bat aurretik izango genuke konparaketa horretan. Lehenbiziko luzean, Mikel, Orio Zierbena baino 4 segundo azkarrago etorri da. Barka, bigarrenean, 4 zituen galduak, 8 segundo azkarrago etorri da. Ziabogan 4 zituen galduak, 4 aurretik, 8 azkarrago etorri da. Baina Zierbenaren azkeneko luze eta bigarrena azkenengo izan da, diferentzi ederrarekin. Argi, Donostiarra 250 metro Barizara iristeko, konparaketan Orio Zierbena baino bat bizkorrago. Donostiarra, txanda berean, horrezko txandan, Laura Bermeo Zazpira. San Juan 34. San Juan momentu honetan Kaiku eta Kaboren artean kokatuta dago, eta hau beste albiste txar bat izango litzateke Kaboko gorrientzat. Orentxe goikoa. Azken Ziabogan Zierbenak 15-0-3 markatu du. Barrurakoan erabakiko da. 15-0-3 Zierbenak. Hemen, Kaiz Diaz eta bere mutila. Oriorentzat, lehenbiziko kaletik, gaurko hau ere ona da momentu. Aldaketak eginda eta haba. Luze honetan lehenengo aldiz, Ziabogaren atarian, Zierbena Orio baino bat bizkorrago. Gehiagik kargatu gabe, Ziabogan, pentsatu nahi du izan diola aurrezterik. Begiratu du aritzek, askatu, bat. Zua, altxerriri. Zierbenak, 15-0-3. Ea. Segundo bat gehiago, bai. 15-0-5 hartu dute hor. Bat eta 80 zehatzak izateko. Ez da bira heldu, borobilduta 2. Donostiarra 6 segundora, Zierbenarekin kontuak aterata. Bermeo Donostiarren gainera etorri da, Eta Bermeo, bai, hor tartean Hondarribia legoke. Erne orain, Orio, bere txandan, nagusi da garbi, 6 segundo Donostiarrari. Baina, bakarra Zierbenari.
hor olatua hartu du Oriok eta berriz denborarik onena markatzen ari da. Bere honen atera beharko du Oriok, bandera irabazteko. Bere honen atera beharko du. Txandako kideak utzi ditu atzean aurkari hauek. Donostiarra 7, Bermeo 9, San Juan Urrutiago, Leia aurreko txandako garaiarekin da, Zierbenarekin. Esta ola, vamos, convencidos. Begira. Listo, Beñat. Ahora, dale. Dale, Marcel. Hau, Orio zalentzat. Gorka postura horretan ikusten badugu, ona da. Horrek esan nahi du, bere. Hortxe doala. No rebotes, Carva. Acaba. Orio Zierbena baino bat bizkorrago. Y acaba. Orain parean. Bueno, finisha prestatu izatela. Mantén. Ay. Orain Zierbena aurretik. Segundo bat. Donostiarra atzera gore ibili da. Zierbena Orio baino bi bizkorrago. Hay que morrer ataque. Donostiarra 7 legoke. Primero otra bandera, chavales. Orain bat bakarri. Dale ahora, apuesta. Bat. Dale, Ander. Burrukarako daude horiak, Hau du. Referentzia guztia dituzte, burrukarako daude. Donostiarra nola datorren. Donostiarra 9 atzetik ibili eta postera jarri da. Ai. Itzu ya, no remo pánico, conmigo. Orio eta Zierbenaren artean, segundutxo bat Gipuzkoaren alde. Donostiarra 6 legoke. Leia hori da. Berriro esango du, Orio noski irabazi dezake, baina bere honen atera beharko du, aintzat hartuta Zierbenak oso ondo amaitu du estropada Zierbenak. 800 metro. Orain Zierbena Orio baino bat bizkorrago. Ze burruka handia dagoen hemen, Erlojupeko lanean Oriotarrak. Eta orain hanka egin dio Donostiarrak Bermeori, hanka egin dio nabarmen, Bermeo Hondarribiaren denboratan. Oriok txandakideak egurtzen ari da, San Juan begira 54 segundora, San Juan azken aurrekoa litzateke, ez orain pasa, Kaikuren denborak hobetuta 10. Kaiku eta Kabo atzetik. Banderaren leian Jaun Andreok, Oriok, Zierbenari bat. Zierbenak 20-0 bukatu du estropada. 2 minutu falta dira. Baute dakite, referentziarik. Bai, seguru, baiet, nola ez dute bajatik. Badaki, isilik pasatzen, Bai, garaitan, zabalak. Zierbena eta Orioren artean dago bandera. Gorkaren enfilazioa. Gero itxasoak zer bidaltzen duen. Hori da. Itxasoak batzutan surflari egan eman eta kendu, hori da. Oriok segundo bat Zierbenari. Txandako aurkariak egurtzen ari dira gaur ere Oriotarrak. Donostia 10, Bermeori 17-18. San Juani 48. 2 segundo orain Oriok Zierbenari. Lehenbiziko aldiz. 2 segundo horien alde. Bai, eta noiz gainera. Estropada bukatzeko minutu bat pasatxo falta denean. 360 metro. Orio eta Zierbenaren artean orain segundu bakar bat. Que no decaiga esto, chavales. Segi. Hori da mesua. Hortan ari da Gorka Aranberri. Orantxe minutua, 40 paladan sartu gara daukate. 300 metro. Zierbena eta Orio parean. Bideo finisha, prestatu Jaun Andreok. Hau burruka. Behar du Oriok, Zierbena Orio baino bat bizkorrago. Olatua behar du, olatu pare bat. Zierbenak hartu ditu. Bi hartu ditu azkeneko zera honetan. Zierbenak hartu ditu. Baina Orio sendo bat dugu hemen. 20-0-5, eunenekoak ere emango dizkizuet gogoratu Zierbenaren denbora. Orio segundu bat bizkorrago. 20 segundoan. Horta Orio, parean orain Zierbena eta Orio. Zierbenak segundu bat gutxillo. Nik uste dut ez dela sartzen hor dator Orio. Zierbenak 20-0-5, Zierbenaren zat bandera. Oriok 20-0-6, behin-behineko datua. Oriotarrak ospatzen, mutilak, ez dakit hori nola dagoen, baina... Zierbenaren zat, kronometrajeak hemen markatzen diguna da, 20-0-5, Oriok 20-0-6, Donostiarrak 20-15. Ea ba. Zierbenakoek ez dakite oraindik.
Niri argia iruditu zait, Bai, 20-0-5, guk datoa dugu begibiztan. Ea, 20-0-5, Oriok 20-0-6. Bideo finixarekin, dantzan izan daitezke euneneko asko, baina 2 segundo. Zierbenaren zata bandera. Bai. Eta ez dakite oraindik. Donostiara irugarren, orantxe zan diete, 20-0-5, 20-18. Zierbenak bandera. Oso luze hon egin bai dute bigarrengo txanda horretan, azkenengo luze hori, dotoria izan da. San Juanek orain amaitu du. San Juan 10garrena gaurko honetan, atzetik Kaiku eta Kabo utzita. Zer, kaskarreko honen bat. Bai, taura hartu. Ia uretara. Bermeo 5garren izan da gaurko honetan, Donostiara 3garren hor tartean Hondarribia kokatu da 4garren, 2 eta 15 Zierbenak hori, eta nola ari diren ospatzen. Bueno, Pello Lopezek Eritz Hernandez lankideari esan dio, alegin hori, arrantza saiatu, eta begira, bandera, 2garren bandera demoraldi honetan, Euskolabel Ligan, Zierbenarentzat izan da. El Correo banderaren historian Zierbenak bat zuen irabazia eta gaurkoa 2garrena du. 20-0-5, 20-18 Zierbenaren denbora. Oriok 20-0-6, orantxe zuzendu dute. Azken diferentzia, 1 eta 68. Zierbenak hori, segundo 1 eta 68 eunen. Bandera Galipoentzat da, eta 2garren postuari begira, 2 puntu sartu dizkio gaur Zierbenak Donostiarrari. Zailkapen nagusian Oriok 116, Zierbenak 97. Goazen gaurko datuekin, hauek epaimaiak ofizialtzat emandakoak dira. Zierbenak 20-0-5, Oriok 1 eta 68 eunen gehiago, Donostiarra 9, 4garren Hondarribia 17, gero Urdaibai, Getaria, Ondarroa, Lekitxarra, Ares, San Juan, Kaiku eta Cabo da Cruz. Eta zelkapen nagusian, Oriok 116 eta 7 garaipen. 2garren Orio. Gaurko lehia horretan dotore 116rekin, Zierbena 97 eta garaipenetan 7 eta 2. Azken batean, puntutxo bat urratu du orain, 19 diferentzia. 3garren Donostiarra, 95, garaipen 1. Hondarribia 4garren, Bermeoren aurretik 2 puntu. Hori albiste polita da, berdeentzat eta lehia horrek ekarriko dizkigu albisteak. 6garren Getaria, 7garren San Juan. Gero etxekoak Lekitxarrak, 9garren Ares. Ondarroa 10garren, izugarrizko zulua dago, Ondarroa eta Kaikuren artean. Hor gauzak ikaragarri aldatu beharko lirateke, Kaiku playoffeko tokian da, eta orain 7 puntuko errenta du Cabo da Cruzen aurretik. Zierbana nagusi, horrezko txandan garaile Orio, aurrera eritz. Alaxe da, gurekin dugu Zierbenako arraunlari Urdas Xantepara. Urdas, konta iguzu azkeneko minutu horiek nolakoak izan diren, oraintxe zuek segundu bat aurretik, gero 2 atzetik urduri. Bai, bueno, bastante lasai geundenez, azkenan pentsatzen genuen haizeak bizkat gora egin zezakela eta gutxiago mugitu denez, bueno, esaten genuen, 2garren luzean kendu digute, igual ez da nahikoa izango, ez geneukan referentziarik, eta bueno, azken momentan danik esan digu fotofiniša gure alde gaurkoan bai, eta, bueno, oso pozik. Bai, gainera, postasun hau ez dakit taldeak behar zuen, ez? Lehen Peiorekin izan gara, aipatu digu, taldeak huts egin duenean handiki huts egin duela, baina gaur banderaz banderako, bueno, proiektu berri horretan, ez? Beste bat? Bai, azkenan ligan urrun gaudela argi zegoen olako egunetako banderen lehian egota zela asmoa. Sorte esatxo, naiz eta estropada ez desentea egin, 2garren txanda egokitu zaigu gaur, ondo moldatu garela uste dut, eta bitu, guretzat bandera. Bai, orain kontzentrazio hori da, ez? Estropada, jakinda liga ia ezinezko dagoela, alik eta bandera gehien batu, eta kontxara begire ere jarri jakina. Bai, ezin bada lehenengo izan, 2garren izaten saiatuko gara berriz ere,
eta bai, iraileko asteburu horiek jomugan, ea beste banderaren batek ondo egiten ari garen lanaren isla ekartzen digun. Urdax, azken bat, ze falta zaio Zierbenari asteburu borobil bat lortzeko? Ez dakit esaten, jakingo banu behintzat saiatuko ginatek egiten, baina regulartasun horretan igual ez gabiltza asmatzen, edo akaso estropadako une batean asmatu ez eta atzean geratzen garela mundua bera erortzen zaigu ez, edo gainera etortzen zaigu, eta horrelako estropada borobilek igual konfiantzare ematen digute bai arraunkeran eta talde izaeran hasten eta gozatzen. Bueno, gozatu aipatu duzu, zoaz gozatzera, gaur merezi duzu eta igandea beste bandera bat, gaur herrian ere ospatuko duzu. Bai, noski, eskerrik asko zuei. Urdas antepara. Gustura antepara. Bai. Artuta geratu naiz, hori osartu eta puska batera jakinarazi diete. Bueno, espadan, ez? Barruan gorde lehenengo osposo hori eta baieztapena iristen denean ospatu. Azkeneko 40 segunduan bi olatu harrigarri hartu ditu, oso azkar sartu da Zierbena. Bueno, horrezko txandan garaile hori jo, baina hori ez da nahikoa izan gaur bandera lortzeko. Eta bandera Zierbenarentzat izan da, 20:05, goazen urrezko minutuarekin. ¡Hombros! ¡Hombros! 4 en popa, más postura y más largo. Y 2 una. Y 2 ahora. ¡Va! ¡Lanza! ¡Lanza! ¡Proa para la tapada! 20 últimas. 1, 2. ¡Ataque cadera! ¡Ahora! ¡Va! ¡Lanza! ¡Última ola! ¡Última! ¡Dale! ¡Hasta la playa! ¡Dale! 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 ¡Dale 10 más! 1, lanza, 2, 3, salta, va, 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 vale. ¡Sí! Fedea izan dute Galipoek eta azkenik horren saria heldu da. Eta Mikel aipatu duzu, kosta egin zaiela Galipoei ospakizunetan hastea, oriotarrek estropada amaitu eta ospakizunei ekin diete, ez dakite informazio okerre eman dieten edo ez, baina edo agian estropada egin duten estropada ona ospatzen ari ziren San Nikolas ontzea, baina bai, harritu nau, ikusi dutenean Gorka bere arraunlariekin ospatzen. Bueno, horiok estropada ona egin du, oso eta beharra da txanda irabazi, baina nintzateke harrituko Iker Zabalak gaur, eman izan espalizio. Zenbakirik gabe, eskatu. Txanda irabazi eta kito. Tekena da. Nola nahi ere, iruditzen zait, Orio etorri oso ondo eginda, batez ere Prankaz. Hor galdu du, galdu ditu lau lehenbizikoan Zierbenarekin, eta beste birugarren luzean, Prankaz Zierbenarekin, gaur Orio 6 segundo nekezago ibili. Bai. Lehenengo luzean lau. Eta gero, hirugarren luzean 5. Guztira bederatzi, okernabe. Hori da, bederatzi guztira. Bederatzi segundo. Eta alderantziz, poparean, bigarren luzean Oriok Zierbenari 8 errekuperatu dizkio, baina bukaeran alerik ez. 12% bakarrik. Ikusi dugu urrezko minutuan. Antzeman diogu, Zierbenaren bukaerari. Bai. Orduan esan dugu, eta bitan bintza esan dugu, Oriok bere honena atera beharko. Atera behar zuela, zera egiten. Bueno, norabideak aztertu behar ditugu ba. Oriok elastikoa jaso du, liderra da, eta ez nola nahikoa gainera, 116 puntu, bigarrenak 19 gehiago. Horra, ze parabola egin duen Oriok, lekitxarrak aurreko txanda bezala, besteak zuzen. Gero olatuarekin, hortxe 0 kalera etorri eta beri egin du, Bermeok ere bai, Donostiak, denak estrigorraldera. Kanporantzo, berare begira, ze parabola. Bai. Zuzen Samar, Bermeo, Donostiarra nola markatu den ongi, eta bukaeran, 0 kalera. Orkakoa, kanporantzko luzeetan egindako metro horien girentzat. Bueno, eta orain, Zierbenarena, hori horren metroak. Eskeniko digute lankide.
5.650. Hori da. 12 gehiago Donostiako. Hurbiltzen ari dira garaileak, Zierbena, eta hementxe da Zierbenak egindakoa. Natural estriborrera, horrere oso baborrera, eta azken luzean olatuarekin erabat estriborrera. Metrotan ez dagoelako bederatzi metro bakarrik, gutxiago Zierbenak hori gero, azkeneko luzean, metro gehiago baina oso azkar egin baititu. Bizkor. Hor da Galifuen poza. Bigarren aldiz, Jaun Andreo. Garaipena lortu dute aurtengo ligan. Bueno, hauek ere lanaren saria jasotzen. Bai horixe. Festarako ditugu. Festa gutxiagorako. El Correo Banderaren 40. edizioa. Aitor Lazkano. Ekonde jola, Aitor Lazkano hori. Zorionak, Galipoei. Sufritzen duenak gero posik ospatzen du, horrelako momentu ederra. Gutxi izaten baitira, Bai. Arraunlariaren ibilbidean. Aldazabal jaunak, Ander Aldazabal Lekitioko alkateak, eman dio bandera. Palazulosi, aurrekalariari. Bai, Demizi Lazkano kartu, Lazkano taldekidei eta batzuk badira. Garaipen desiente bildutakoak, baina beste batzuk ez. Eta posik astinduko dute. Hor begira gazteek, Ilan Ustre eta veteranoare baitartean, eta Estriborrean Mikel Gaur, Bondar, Urda Xantepara, Ribas, Alejandro Ismael Montes, Jose Ángel Gartzia eta Inigo Ibañez. Palazulos aurrekalari, eta baborrean, Pello López, Azerbi, Abel Vicente, Taku, Ilan Ustre eta Urku. Sebas Azerbik urrengo estropada, bere herrian izango du. Apobrado Karaminale. Gora raunak eta zorionak. Begira, azken datu aizeari buruz, hirugarren txandan, 7,7. Asko ez, baina pitin bat gora. Egin duena gora. Nahikoa, balantza batera edo beste. Hori da. Zera egiteko, erabakitzeko. Bueno, honek batipat ematen dio pizgarri bat banderen lehiari eta gero kontxari. Kontutan hartuta Oriok duen errenta, ez da Euskal Herrian eta ez da Kantauri osoan Orio liga irabaziko ez duela defendatuko duen. Inorrez. Patroien zelkapenean gaur, Xanet Jimenori 12, Gorka Aranberriri 11, Lazkanori 10. Larrinagak 9 eta gero Amunarriz. Eta zailkapen nagusian, ikusi dugu elastikoa jasotzen, Joseba Amunarriz CaixaBank saria lortzeko, errenta polita du. 9 puntu, 2. kokatu da Aranberri, 3. orain Egaña eta 4. Jimeno Gaztea. Eta, bueno, azken balorazioa eskatuko diogu Eritz Hernandez lankideari. Aurrera. Kaixo bikote, balorazio positibo esan genezake, ikusle neutroarentzat behintzat beti baita. Positiboa, normalean irabazten ez duenak bandera irabaztea, kasu honetan Euskola Beligan Zierbenarentzat 2. bandera, Oriok lidertzari mantentzen du, aipatu duzue. Oso pertsona gutxik jarriko dutela kolokan Oriok bandera liga irabaziko duela, eta hala dirudi. Balorazioa baino haratago, gonbita datorren asterako, Galiziara baikoaz, normalean, ustaiean edo ekaina amaieran joan hoi gara, goiz xamar Galiziako uretara aurten ez aurten abuztuan tokatzen zaigu, datorren astean Pobrak du Karabinal eta Boiron izango ditugu estropadak, gero abuztuaren amaieran berriro bueltatuko dara, baina esandakoa datorren astean Galiziara goaz, estropada desberdinak, inguru desberdinak, baina seguru aski estropada ikusgarriak ikusiko ditugula ere. Zalantzarik gabe, gaurko ere horrelako xea izan da, bikaina, emakumeen lehia oso polita. Eta gizonezkoena, txanda ezberdinetatik eta interesgarria, mamitsua, Orio eder bat ikusi dugu, burrukalari, eta Zierbenak gauzak alde izan ditunean,
oso ondo aprobetxatu ditu olatuak, eta horrek ere merezi du saria. Urtero izaten da, egunen bat bigarren txandatik, edo lehenbiziko txandatik, zera irabazten dena, bandera. Gaur hori gertatu da, baina enuke esango beste hainbat eta bezala, karrialdi keragarrik gertatutenik. Batetik, aipatuko nuke, Zierbenak bandera lortu dela bere lan onari esker, bere poparean egin duen bukaera horri esker ere bai, eta gero baldintzak ere hobeagoak izan ditu. Haizetxo gutxiago eta batez ere kalea hori horrena baino bea, hori horren estropada, gizonezko iburu zainez, oso nire ditu zait, dena Mikel, txanda menpean hartu baitu. Eta bestetik, emakumei dagokionez, Arraun Lagunak irabazi, beste txandatik aritu den hori horien kontra, gaur ere bitan, Eusko Label eta Euskotren Ligan izan dugu, berdintasun hori, Arraun lider sendoa da, hori demostratu da, baina horiok, orain emakumei buruz ari naiz, erakutsi du, atzokoa istripua izan dela, eta bai, neskei bezala, mutilen inguruan izan, gaur gertatu dena, datorrenari begira, edozein egunetan gerta dakigukela, eta badakigu zer falta zaigu, solo milioa falta zaigu. Banderen leia zabal-zabalik dago, eta bekalderako burruka, azken postutan ditugunak urrutitxo daude, batipate gizonezkoetan Cabo da Cruz, baina emakumeen ligan, Euskotren ligan, bekaldeko leia hori ere oraindik ez da argitu. Ibon Urbietaren Donostiarra gauza on asko ari da erakusten gauza honak, behintzat izan dituen egun txar horiek nolabaitere gainditzen badakila, eta asteburu honetan nolabaiteko erregulartasuna. Hondarribiak Euskotren ligan, gaur iruditzen zait, urrezko puntu bat salbatu duela, 4 puntuko zuloa dago, eta hor badira, gauzak ikusgai, eta bestetik oraindik arretagune izango duguna, liga bukaera arte, bigarren posturako, Zierbena Donostiarra eta Zierbena, eta bestetik, 4. posturako, Bermeo eta Hondarribia eta Bermeoren artekoa ere. Eritze Hernandezek aurreratu bezala, Galiziarako pronto gara, Apobrado Karamiñal, larun batean, igandean Boiroko bandera, Cabo da Cruzen kaian, ez dute gorputza festa honditarako Galiziarrek, batipate Cabokoek, baina hala eta guztiz ere, izaten da arraun giro bikaina, eta han izango gara gu, zuei gertatzen den guztia, eskaintzeko Galiziako telebistako lankidetzarekin, haien teknikarien lankidetzarekin, baina gu ere, gure kabuz saiatuko gara, elkarrizketen bidez eta nahi duzuen hori zuei eskaintzen. Gaztainazpi jauna? Guzturuan joa. Ederki, posikoaz. Bai, palada kontagailuarekin oso. Hori beste aurrera pausu eder bada. Eta bide batez lana ere errestu ingo dugu. Bai. Gu teknologia nahi dugu. Inspekzioarekin oraindik egongo gara gu, inspekzioarekin egongo gara. Hanka esartzeko badez badan erne. Ederki, bagoaz, eskerrik asko guztioi, gora trainien estropadak, eta ondo bizi.